Ni hedabide berrien estratega naiz, eta enpresekin lan egiten dut, erabiltzen dituzten hedabide horiek beraien estrategiarekin bat datozela ziurtatzeko. Ikerketa mundutik nator, eta Don Tapscotten taldean egin dut lan. Bertan, hainbat txosten argitaratu ditut teknologia berrien eraginari buruz enpresa munduan. Don Tapscotten Wikinomics liburuaren koordinatzaile izan nintzen ikerketa alorrean. Hau, nazioarteko beste lerro bat izan zen. Eta bertan ikertu genuen, teknologia nola erabiltzen zuten enpresek lehiatzeko modua aldatzeko garaian, eta enpresek beraien kontribuitzaileekin komunikatzeko garaian. Bigarren liburu batean ere lan egin nuen, Grow Up Digital, era digitalean azten izenekoa. Eta bertan, $1.000.000 askotako ikerketa bat egin zen gazteek, hau da, sareko belaunaldia deritzonak, natibo digitalak direlako nola lan egiten duten. Hedabideak nola erabiltzen dituzten lan egiteko modua aldatzerako garaian, eta elkarrekin harremanak izateko garaian ikusteko. Hori ikustea zen funtsa. Ikerketa egiten ari nintzen bitartean, Estatu Batuetako hauteskundeak hasiak ziren, eta Chris Hughes izeneko gizon bat ezagutu nuen, barne antolakuntzako arduraduna Barack Obamaren kanpainan, eta kanpainan biziko garrantzia izan zuen sare soziala antolatu zuen. Hilabete terdi eman nuen matraka ematen, gizon honi egunero deitzen. Eta azkenean onartu zuen niri elkarrizketa bat ematea. Elkarrizketa hori egin, eta kanpaina honetan zer gertatu zen hedabide sozialen ikuspegitik ikusi genuen eta esan. Hor, utxune batako, eta honek arrakasta izan du teknologia erabili delako. Baina ez, gauzak ez dira horrela, askoz ere handiagoa zen dena. Kanpaina hau berritzailea zen beste alor askotan, eta berritzailetasun hau, alderdi estrategikotik zetorren baita ere. Horrela, gure taldeak modu berritzailean eta sortzailean lan egiteko aukera izan zuen estrategia berri honi esker. Guk 50 estatuko estrategia erabili genuen. Zer esan nahi du honek? Howard Deanek erabili zuen estrategia hau lehendabiziko aldiz 2004ean. Eta normalean erabiltzen zen teoria politikoa jarraitu beharrean, hau da, zuk irabaziko dituzula ziur dakizun lekutan bakarrik lehiatu beharrean aurkariekin, ahalik eta estatu gehienetan lehiatu eta ahalik eta leku gehien kendu zure aurkariari. Hori da, estrategia berri hau. Obamaren kanpainan hau erabili zen. Howard Dean saiatu zen irrika hoietako asko boto bihurtzeko, baina guk beste zerbait egin genuen. Guk gure sare sozialak erabiltzea erabaki genuen, baina jendea hasieran kezkatuta zegoen esaten zutelako. Gure dirua eta gure jendeak botatzen ezpadu, zer gertatzen da? Orduan erabaki genuen hau beste modu batean egitea, eta hau izan zen alde berritzailea. Hau da, 50 estatuetan saiatzea, eta pozik ez zegoen erdiko boto emaileengan jo genuen. Was that you only focus on the 51% of people who were going to vote for you because they were going to be the one who the entire Kanpaina osoan, helburu nagusia interneten egiten genuen edozer gauzak internetetik kanpo eragina izatea izan zen. Guk egiten genuen guztia, bai Facebooken, Twitterren, MySpaceen, blogetan eta abar, gure mezua zabaltzeko eta jendea etxetik atera eta gauzak egitea bultzatzeko zen. Hori zen helburua, eta hori nahita egiten genuen zeren lehen aipatu dudan beldurra zegoen. Hemen atera ditugu, eta niretzako jendeak parte hartzerakoan kontuan hartu beharreko 7 ikasgai daude. Bai gobernuz kanpoko erakundeetan, enpresetan, gobernuetan, edozein alorretan parte hartzearen alorrean, kontuan hartu beharreko 7 ikasgaiak. Lehendabizikoa, konpromisoa birdefinitzea da.
Nolabait esateko, kanpaina politiko batean parte hartzeko modu ezberdin bat egontzelako. Lehen, telefonoz parte hartzeko modua zegoen adibidez. Hor kontu handiz ibili behar dugu neurri arbitrarioekin edo zenbaketa arbitrarioekin. Beti, gure tresnetan lehentasuna eman behar diegu konpromezu handiena duten erabiltzaileei. Zein dira hoiek? Interneten sartu, zeure ordenagailuan, eta boto emaileen zerrenda bat agertzen zen. Eta bertan, datuak agertzen ziren. Ea zein alderditakoak ziren, ea botoa emateko interesa zeukaten, eta abar. Konpromezu handia daukan jende hori zeureganatzea lortu duzunean, zera egin dezakezu. Agian, badago interesa duen jendea, baina ez dakitenak nola parte hartu zure produktuan edo zure antolakuntzarekin. Hirugarren ikasgaia, erabideak erreztea edo ahalbidetzea izango zen. Guk jendeari ahalik eta bide errazena eman behar diogu kanpainan parte hartzeko, eta ordurako egiten zutena hobetzen lagundu. Horretarako, hainbat bide erabili genituen, esaterako, iPhonek zituen aplikazio batzuei esker, jendearen parte hartzea erraztu genuen. Beste bat, zure komunitatean jendea daukazunean, jarduera indize bat genuen, jende guztiaren profilean agertzen zena, eta kanpainaren alde egiteko zeuden bide guztiak hartzen ziren kontuan, puntuazio bat finkatzeko batetik 10eraino. 10 hoberena izanik. Zenbat eta jarduera gehiago egin, zenbat eta puntu gehiago lortu, zure konpromezua handiagoa zen. 5. puntua zen misioa pertsonalizatzea. Jende askoren artean irrika handia egotea ona izan ohi da. 6. puntua, elkar banatutako berrikuntza indartzea zen. Hemen, zure ekitaldiak igo ditzakezu. Hasieran, kanpainako ekitaldi ofizialak bakarrik jarri zitezkeen, baina jendea hasi zen. Nik ere gauza bat antolatu nahi dut, eta gustatuko litzaidake hemen jartzea. Orduan erabaki genuen, bai, hau da zuen kanpaina. Zuen tresnak dira, eta jakina, zuen ekitaldiak ere hemen jarri ditzakezue. Jendeari aukera emanez, tresna hauek nahi bezala erabiltzeak eragina izan zuela kanpainan ikusi genuen. 7. puntua. Ezustekoak barneratzea. Honek kontrolarekin du zerikusia. Antolakuntza askok duten beldurra, Flickr, YouTube, Facebook erabiltzen hasten direnean, zer gertatzen den izan ohi da. Beti dago halako norbait ez ezaguna, bide hauek izorra ditzakeena. Sare hauek erabiliz, dialogatzeko aukera asko daude, eta zuretzako txarra den zerbait ona bihurtzeko aukera ere. Konpromezua birdefinitu, erabiltzaile ezberdinak identifikatu, lehendik zeuden jokabideak ahalbidetu. Aipatu ditugun 7 puntuak landu eta gero, azaroan lortu genituen emaitzak lortzen dira. Barack Obamak goitik behera aldatu zituen estatuetako mugak hauteskundeetan. In terms of action on MIBO, in the last 4 days of the election, over 3